Espeleologo katalan batzuek aurkitu zuten atzo gorpua Azkoitiko Bidigorriko basuloan, 80 metroko sakoneran. Ertzaintzak esan digunez, badirudi baten batek jaurti zuela zulora. Iluntasunean gorderik bizi dira gure herriko kronika beltzak. Gure lana izango da horiek argitara ematea. Agian zeuen buruari galdetuko diozue zer egiten dudan Violeta hau eskuan. 2009ko abuztuan, 3 espeleologok inoiz ahaztuko ez duten aurkikuntza bat egin zuten Azkoitiko leize batean. Momia bat zirudien fardel bat topatu zuten 80 metroko zuloa jaisten ari zirela. Etzen erraza hain leku ezkutuan gorpu bat uztea. Eta fardelak kanpotik ez zeukan marka edo arrasto nabarmenik. Hiltzaile profesionalen lana zirudien. Prestatu zaitezte egiaren bazterrik ilunenak ezagutzeko, krimenik latzena ere, uste baino gertuago egon baitaiteke. Espeleologo katalan batzuek aurkitu zuten atzo gorpua Azkoitiko Bidigorriko basuloan, 80 metroko sakoneran. Baina gaur goizera arte ez dute atera. Egun argiz, goizeko 9:00 hasi dituzte lanak eta 11:00 atera dute kanpora gorpua. Els fets van succeir el 6 d'agost del 2009 a la cima d'Azkoitia. També coneguda com a Bidigorri, té els dos noms. Nosaltres ja coneixíem la zona i havíem estat anteriorment en aquesta cavitat. 2009ko abuztuaren 6-an, Kataluniar espeleologo talde bat Azkoitiko Bidegorri izeneko amildegira hurbildu ziren. La cavitat està desinstal·lada, llavors el primer pou és un pou de 90 metres amb una repisa a 30 metres de fundària, val? Jo arribo a la base del pou i amb la il·luminació, amb el frontal, sí que veig una cosa blanca, val? Però no li dones importància. I llavors jo anava davant, Susana anava darrere i l'altre company, el Javi, anava. La Susana es desequilibra, s'arrepenja amb mi i això que es mou cap al costat i clar, va enfocar directament la lona blanca, no? I diu, això no serà un mort. I poder sí, perquè clar, la silueta es veia, tu veies una mòmia. Laurogeita hamar metroko sakoneran, poltsa txuri eta dizdiragarri bat aurkitu zuten, eta hasiera batean susmagarria iruditu zitzaien, naiz eta nahiko orokorra den bertara, simetara, animaliak botatzea edo animaliak beraiek erortzea. A l'hora de baixar d'arribar Susana a la base del pou, ella sí que va detectar una olor a putrefacta, no? Ustelu zaila oso potentea zen eta boltsaren forma oso adierazgarria zen, beraz susmagarria iruditu zitzaien. Tot estava ensacat amb ràfia blanca i llavors tenia una corda lligada al coll, la mateixa corda anava fins als genolls i una brida de plàstic als turmells. I llavors la posició que estava va quedar com de costat, de manera que nosaltres el vèiem de front. Ho veus la silueta i el primer no t'ho vols creure, no pot ser.
no pot ser, no? Itxuraz pertsona bat zen. Usaiez hildako bat dago hor barrun. Izan ziteke beste gauz bat, izan ziteken, baina ez zirudien. Decidim no no confirmem que es tracti d'un cadàver, tot i que duíem navalles i podíem haver obert la dona. Descartem aquesta opció per no alterar possibles pistes, val? Vull dir, no alterar l'escenari. Jordik eta bere kideek zalantza gutxi dute. Hildako bat aurkitu dute. Zulotik igo eta gaua pasatu duten ostatura itzuli dira. Bertatik, ertzaintzari deitu diote. Baina ilundu egin du erreskate unitatea mendira heldu denerako. Hurrengo goizean, susmoek argia izango dute. Fardel barruan gorpu bat dago, deskonposizio egoeran. Gorpu bat aurkitzea ez da ohiko egoera bat. Azkenean egoera oso traumatiko bat da. Hasiera batean, aurkitu duena shock egoera batean geratzen da, harridura handia sortzen du, inpakto handia sortu dezake. Afecta, perquè una mort violenta no t'ha de ser indiferent. I el que vam decidir amb la Susana i el Javi és anar desplaçant-nos a Cantàbria, però clar, mentalment et ve el flash, et ve la imatge que has vist i no estàs igual. Tens inquietud per saber què ha passat. Gorpua olana berezi batez bildurik dago. Ertzainei atentzio handia eman die. Gorputza suaren kontrako manta batez zegoen inguratuta. Orokorrean ez da oso manta normal bat, hau da tailerretan edo obra inguruko lanetan ibiltzen direnak ezagutzen dute, baina ez da denda normaletan saltzen den manta moduko bat. Beraz geuk bai pentsatu genuen, manta hauek nondik adatozte, non daudelako mantak, enpresa baten. Ze enpresa? Ez dakigu. Baina kasuari buruzko lehenengo pista da. Horretaz gain, gorpuaren eta tapakiaren egoera ere deigarria da. Kontuan izan da 80 metroko sakoneran agertu direla. Kasu honetan ikusi zen gorpua inguratzen zuen suaren aurkako mantak oso egoera honean zegoela, baita gorpua ere. La tela estava intacta. Per la morfologia del pou, que té una repisa important a 30 metres de fondària, qualsevol objecte que tiris des de la boca impactarà contra aquesta repisa. I l'impacte és important. Llavors, comptant que després et queden 60 metres més, a baix hagués estat desintegrat. Ertzaintzak pentsatu zuen, kasu honetan agian, rapen moduan jaitsi zutela, gorpua hau da soka batetik, pixkanaka, eta horrek ja ematen zuen zer nolako informazioa erasotzaileari edo erasotzaileei buruz. Nosaltres, davant en l'estat que vam trobar el cos, sempre hem defensat que el cos el van baixar. Amb l'estat que el vam trobar no coincidia amb quan tu tires un objecte. És que estaria molt més desintegrat. Gorputza horrela aurkitzeak esan nahi zuena edo esan zezakena zen, eskalada edo horrelako teknikak ondo ezagutzen zituela biktimaren gorpu osoa horrela ondo jaisteko. Gorputza bat hilketa baten ondoren ezkutatzea berez ez da beste delitu bat, argi dago. Baina, argi eta garbi, beste delitu batzuen indizioa baita ere, ez da? Premeditazio hori badagoela, zerbait bazekitela zituten, investigazioa oztopatzea, beraiek bere helburua lortzeko erremintak gehiago jartzea. Ordura arteko informazioarekin, ikerlariak hipotesiak planteatzen hasi dira. Momentu horretan, ertzaintzak zeukan ziur erasotzaile bat edo biren aurrean edo hiruren aurrean zeuden. Izan ere, nahiz eta pertsona bakarrak hori egiteko prestutasuna eduki dezaken, errezagoa dela laguntzarekin horrelako pixuku gorpu bat jaistea. Pertsona bakar bateko oso raroa da horrelako mendian gora joatea eta horrelako amildegi batetikan gorpu bat botatzea.
Zergatik Simontan? Nahiko hurbil dago, Elgoibar, Eibar, Azkoitetikan, baino ez autu behar duzu. Beraz, hemengoa da. Bale, perfil geografikoa deitzen da. Gorpua deskonposizio egoeran dago, eta lehen begiratuan ezin da jakin emakumea edo gizona den. Momentuz argi dagoen gauza bakarra, ingurua oso ondo ezagutzen duen norbaitek utzi duela bertan hilotza. Baina poliziak azkar jakingo du nondik hasi ikerketa. Gorpuarekin batera, honelako kartera bat aurkitu du. Ez dauka dirurik, baina bai nortasun agiria. Jabea, Ignacio Pascual Hernández deituriko gizona. Nortasun agiri nazional bat dakagu. Asko erresten digu lehenengo lanak. Oraindik ez genekien nor zen hildakoa, baino susmoa zehatzak bai. Horrek nolabait pista ematen digu, agian inpuneak sentitzen zirela eta ez zitzaiela inondikan inporta, ez zutelako pentsatzen biktima aurkituko zutenikan hor sakontasun hortan, eta ez zitzaien aixola karteratan anan bertan uztea, edo agian detaile horietan ez ziren batera bilak izan, eta nolabait kartera aztuta edo kontutan ez zuten hartu eta han utzi zuten. Hildakoa, Ignacio Pascual Hernández den susmoak berehala argitu dira. Hildakoa, Ignacio zela, supostatzen genuen, noski. Ziurtatzeko lehenengo, nola baiteko kasontan forenseak hildakoren behatzak moztu. Behatz horiek erabaten dira gure antropologi forenseko sekziora. Eta handikan azkenean lortzen dira huella horiek. Hildakoaren identifikazioarekin batera, ertzainek ikusi dute Ignacio Pascualek aurrekariak zituela. Bestalde autopsiak egiaztatu du heriotza bortitza izan zuela. Autopsiak zehaztu zuen nahiko heriotza zitala izan zela, indarkeria asko erabili zutela, izan ere burubiri-bileko martilu mota batekin kaskiazurra puskatu zioten hainbat zatitan, eta gero baita ere pelbisa eta bizkarrezurra zituen apurtuta. Argitu dute lehenengo zalantza, baina nor da Ignacio Pascual? Ignacio, 74 urteko gizon bat zen, Erandian bizi zen, lagunek Iñaki edo Deabru bezala ezagutzen zuten, urteetan kokaina eta hatxisa saltzen zuen, eta azkeneko urte hauetan, kokaina gehiago saltzen zuen. Trafikante txiki bat zen, beti hatxisekin, kokainakin, mundu hortan. Tenía algún tipo de pensión, no sé si por edad o por algún tipo de incapacidad, pero sobre todo se dedicaba al tema del tráfico de drogas, fundamentalmente cocaína y hachís. Ertzaintzak beste datu adierazgarri bat aurkitu du, bere izena datu basean kontsultatzean. Bere desagertzearen salaketa bat dago 2 hilabete lehenago jarria. Dirudienez, ekainaren 12an, lagunekin afari bat egitekoa zen, baina ez zen azaldu. Ordutik, ez zutenaren berririk. Era un hombre que era bastante metódico, siempre cumplía con sus horarios y con sus compromisos, y ese día a esa cena no acudió. Entonces, los amigos avisaron a su sobrino que tenía acceso a la casa de él, pues para ver si le había pasado algo en casa, como vivía solo o lo que fuera, y fueron a casa de Ignacio, abrieron la puerta y allí no había nadie. Entonces pusieron una denuncia a su sobrino al día siguiente de que él desapareció. Salaketa tramitatu zuen ertzainak, hainbat testigantza jaso zituen. Eta jakin zuen desagertzearen egunean bertan, Ignaziok Erandioko As de Picas izeneko tabernan gozaldu zuela gizon gazte batekin. Hipotesia konfirmatzeko, ertzaintzak As de Picaseko inguruko seguritate kameretako bideograbaketak ikusi zituzten, eta bertan ikusi duten, baiet, As de Picasetik Ignacio Pascual beste gizon honekin ateratzela eta kotxe batean sartu zirela. A partir de ahí empezaron a hilar ya. Y porque estaba grabado en ese bar. Si no hubiera habido esa grabación, no hubieran tenido por dónde empezar. Eta lortzen dugu jakitean orden pertsona hori. Ignaziorekin batzen zen pertsona hori. Oskar. Oskar Dieguez Carpintero. Hau ere, droga kontuengatik fitxatuta dago.
Oskarrek 33 urte ditu, eta Castro Urdialesen bizi da, baina Elgoibarrera joaten da ia egunero. Óscar Dieguez era, yo creo que simplemente un consumidor más y conocía a Ignacio de comprarle droga y demás. Tampoco era un chico así de especial relevancia en nada, pues simplemente era un consumidor que se movía en esos mundos de la droga, de la compra, de la venta. Oso ohiko izaten da, droga kontsumitzaile habitual hauek nolabait droga salerosketan sartzea. Hasieran maila txikian sartzen dira, eta gero, diru erresa egiten dute hortikan, eta mailan igotzen joaten dira. Baina erresa da, droga kontsumitzaile batek droga salerosketan bukatzea. Ignacio hori erosten zion kokaina eta, ezaguna. Mundu hortan moitzen den jendeen artean ezaguna. Ikusi zutenen Oskar izan zela, Ignaziokin azkenekoz bizirik ikusi zuteneko pertsona, jarraipen bat egitea erabaki zuen ertzaintzak. Bertan, telefonoa pentsatu zioten besteak beste. Eta ikusten dugu Oskar beste pertsona batekin asko ibiltzen dela. Elgoibarko enpresario batekin askotan hitz egiten duela. Eta, enpresario honek, enpresa bat daka ditzen dana Speed Line. Speed. Nahiko izen esanguratsua zeukan enpresa horrek, Speed Line, eta, horrek ere ertzaintzari zer esana edo eman zion. Horrek nolabait txiste bat ematen du, ez? Badirudi pertsona hau oso boteretsua sentitzen zala, oso arroa sentitzen zala, ez? Enpresari hain izen deigarria ipini dion gizonak, Felipe Rodríguez Arrieta du izena. Ertzaintzaren soltere pertsona ezaguna zen, honek ere aurrekari penalak zituelako drogean sartua zegoelako. Kasu honetan berak anfetaminak saltzen zituen, eta gainera oso ezaguna zen berak ere droga kontsumitzen zuela. A Felipe además recuerdo que en su casa le incautaron bastante cantidad de anfetamina. Y sí que es cierto que él mismo manifiesta en sus declaraciones que era un consumidor potente, además de hecho dice que es para su consumo propio, que consumía mucho speed. Felipe bere burua ikusten zuen droga saltzaile handi bat bezala, benetan, nahiko saltzaile arrunta zen, ez zuen inolako kategoria handirik, baina bere burua ikusten zuen. Esango genuke nolabait, izakera megalomaniako bat zaukan, ez? Bera beste guztien gainetikan, beste guztiak baina arroagoa zan, baina, azken finean, ikerketan ikusi zenegatikan, ez zan hainbestekoa ez da ere. Ertzaintzak aski ezaguna du Felipe. Bere izaerari dagokionez, ez da tratu errazeko gizona. Era un hombre además con carácter, un hombre agresivo, un hombre de sangre caliente, como se suele decir. Gainera tipo nahiko agresiboa zen, nahiko alde hortatekan peligrosoa, ez dezakegu. Felipe era un hombre agresivo y también creo que estaba directamente relacionado con su consumo de droga. Al final era un hombre que consumía hasta 5 y 6 gramos diarios de speed. Entonces también ese tipo de, al final, ese consumo tan elevado de droga, creo que le hacía un carácter todavía más agresivo del que él pudiera tener. Droga kontsumitzeak azkenan eragin batzuk dauzka pertsonarengan, bai pertsonaren garunaren funtzionamentuan eta estrukturan, eta baita ere izakeran edo nortasunan ere, bai, nolabait pertsona aktibatu egiten du, pertsona azeleratu egiten du, impultsiboa bihurtzen du, eta orduan, kontrola galdu egiten da, ez? Oso erresa izaten da, pertsona horiek nolabait agresiboagoak bihurtzea eta violentzia erabiltzea momentu euforiko hietan. Polizia Feliperen atzetik jarriko da, eta hainbat gauzaz jabetuko dira. Batetik, Oskar eta Felipe sarritan elkartzen dira, azken honen Speedline enpresan Elgoibarren, droga operazioak egiteko. Bestetik, Ignacio desagertu zen egunean, Felipe eta Oskar berarekin egon ziren. Egun hortan, Oskar eta Felipe leku berbiren daude, Elgoibarren, eta mugimendu bat gertatzen da gure Simaraino. Gero, bueltatzen dira, eta gauean berriz, ara joaten dira. Zatezu, erratx. Gainera ikusiko dute, bidaia horietan Oskar eta Felipe ez direla batera joaten. Felipe auto batean joaten da, eta Oskar beste batean. Eta berarekin beste pertsona bat. Haien telefono mugikorren mugimenduak aztertuz jakin dute.
Gere ikusi genuen, bere telefonoekin beste telefono bat moitu zela egun hortan. Telefono hori zen Feliperen langile batela, Juan Carlos. Juan Carlos Fernández Domínguez, 45 urte ditu eta Elgoibarkoa da. Juan Carlos trabajaba en Speedline. Era pues un trabajador, pues un peón. Es decir, que al final un poco, y yo creo que al final un poco hacía todo lo que le mandaban. Un poco también el chico de Recaus incluso, ¿no? De Felipe. Era, bueno, pues Juan Carlos aquí, él iba, Juan Carlos allí, pues hacía un poco de todo, porque además era habilidoso y hacía un poco de todo. Berak eta Felipek egunero speed desiente kontsumitzen zuten, 5 gramu gutxi gora bera. Juan Carlos tenía una adicción a la droga, pero yo creo que esa adicción estaba directamente relacionada con su relación con Felipe. Ese chico, si probablemente no tiene esa relación con Felipe, no tendría esa adicción a la droga. Y de hecho, además, no sé si se consideraría como un adicto a la droga. No, consumía cuando estaba con Felipe. Speeda droga gogor bat da, anfetamina bat da hain zuzen, eta esnifatuta hartzen den droga bat da. Ondorio oso larriak ekartzen ditu, bai medikoki edo organikoki, garunean, neurotransmisoreetan eragiten du, eta emozionalki edo psikologikoki ere eragina handia sortzen du. Era un poco un gregario de Felipe, ¿no? Era el que le hacía los trabajos, al que además a veces no le pagaba los salarios. Pues el típico dependiente de una persona más fuerte que va detrás de él. Consumidor, sí consumía droga, pero no vendía droga. Tipo apala, gaixo bat zen, ez, inolako peligrosidade gabe, bueno, baino antzeban. Eta adierazgarriena zen, Juan Carlosek mendira joateko ohitura handia zeukala, onddoa hartzeko, eta, azken batean, inguruko mendiak ondo ezagutzen zituela. Hori guztia jakinda, ertzainak Juan Carlosen telefonoa ikertzen hasi dira. Eta ikusi dute, Ignacio desagertu zeneko hurrengo egunetan, Euskal Herritik aldegin zuela aste batzuetarako. Después del fallecimiento, Juan Carlos prácticamente perdió el contacto con todos. De hecho, no tenían relación después, no conversaban mucho Felipe y Óscar. Incluso en estas conversaciones de Felipe y de Óscar, hablaban del muerto, hablaban del martillo. Bueno, etzaizu asko kostatuko azaltzea, ezta? Azaldu diet mailuarena. Hori baita ere begira, mailuarena azaldu aldiezu. Ezu jetxiko aldut mailu bat behera. Krimen bat burutu ostean, handikan denbora batera, krimen horretaz, modu horretan hitz egitea edo bromak egitea baita ere, nolabait garbi uzten digu, pertsona oso arroak zirela, ez zitzaiela ezer inporta, ez zutela inolako errukirik sentitzen, eta, baliteke modu horretan, igual hilketa gehiago egiteko asmoa izatea. Nahi duzu egia esatea, hau gutxigatik etzen joan zulora. Eta Oskarri esaten badiot hau oinez joango dela, oinez joateak esan nahi du ez dugula eraman behar, bestea bezala. Badakizu? 3 ikertuen aurkako evidentziak hain dira argiak, ze Ignazioren gorpua agertu eta 4 hilabetera atxilotu dituzte Felipe, Óscar eta Juan Carlos. Una detención teniendo en cuenta la dificultad, porque claro, no se sabía nada, de nada. Bastante rápida. Y yo creo que fue una investigación muy buena, desde luego. Behin atxilotuta, poliziak egiten duen lehenbiziko gauza, Feliperen Speedline enpresa miatzea da. Jakinda, gorpua suaren kontrako manta batean bilduta zuzela, eta manta hauek tailer zehatz batzuetan aurkitzen direla, pentsatu zuten, seguru aski edo agian manta hori tailer hontakoa zen. Bildutako informazioak Speedline enpresara eraman ditu ikertzaileak. Ertzantza tailerrean sartu da eta honelako mailu burubil eta bonbona aurkitu ditu. Ignacio Pascualen heriotza eragin zuten zauriak objektu gogorrekin egin ziren, hauen modukoak. Gainera, atentzioa eman dien beste zerbait topatu dute lurrean. Pintura gorriko orban handi bat eta azpian odola aurkitu dute. Ignacio Pascualen odola. ADN hori Ignazioarena zen. Beraz, han hil zuten. Zer gertatu zen enpresa honetan 2009ko ekainaren 12an. Ignazioaren azkeneko eguna arakatzen, ertzaintzak ikusi zuen Az de Fikaseko taberna horretan, Ignazio bikote batekin gozaldu zuela, eta gozaldu ondoren Óscar azaldu zela. Orduan, bikote honek Óscar ikusi zuten,
Eta agurtzerakoan Ignazioak emakumeari esan zion bigarren eskuko kotxe bat erosi bartziola Oskarri, eta beste gizonari esan zion Oskarrek kokaina erosi bartziola Ignaziori, eta berarekin joan zen eta bere kotxean sartu ziren. Elgoibarrera doaz biak Oskarren kotxean. Felipe zain dute. Primero van a un bar que está cerca de la empresa, no recuerdo, el bar del Bodegón me parece que es. Ahí estaba Felipe que les estaba esperando, entonces llaman Óscar y va Ignacio. Compran alguna bebida, unas cervezas o alguna cosa así y ya se van a la empresa donde sí está Juan Carlos. Aurretik planifikatutako krimen bat zela esan genezake, izan ere Felipe, Óscar eta Ignacio Speedline tailerrean sartzen direnean, 3 solairuko tailer bat da. Eta goran, hirugarrengo solairuan, Juan Carlos ordurako Rotaflex batekin tubo bat mozten ari zen. Felipe sotoan geratu zen, eta Ignacio eta Óscar erdiko pisuan geratu ziren. Juan Carlos, creo que tenía instrucciones de Felipe que hiciera ruido porque al parecer a este señor le iban a dar unos sopapos. Entonces, para que una paliza, para que quizás si gritase no se oyese nada. Horrela zeudela, Felipe zerbeza edo garagardo bat eskatu zion Ignaziori, Ignaziok bota zion eskailerako tarte horretatik. Eta Ignacio, handikan azaldu zenean beruntz begira, Óscar bultzatu zion beraino. Ignaziok zintzilika bukatu zuen, barandan lotuta, eta Óskarrek eskuak zapaldu zizkion, eta horrek eragin zuen Ignacio sotora erortzea, eta erorketa horretan pelbisa eta bizkarrezura puskatzea. Ahí estaba Felipe y luego también baja Óscar. Erori zen, Felipe orduan mailu batekin jozion buruan, hor gelditu zitzaion mailua engantxatua, eta tiroka, eta aurrea eta atzea, eta azkenean zintore batekin ere jozion buruan, eta segurazki hor apurtu zion buruko ezurra. Hori da poliziak osatu duen gertaeren kronologia. Óscar eta Feliperen artean hil zuten Ignacio. Hala ere, zaila da zehaztea nork egin zuen zer. No se sabe, o sea, en la sentencia no se pudo determinar quién le mató. Si fueron los dos, si fue solamente uno. Lo que sí saben es que Juan Carlos no intervino en la ejecución del asesinato materialmente hablando. Ikerketan ikusten da nolabait aldez aurretikan krimen hau hitz egina zutela. Azkenean biktimaren konfidantzaz baliatzen dira, pabelloia edo lekua ere aukeratuta zaukaten, euren artean pixka bat hitz egina zuten, ez? Modus operandi hori nola aurrera eraman. Juan Carlos makinan zegon, soinu egiteko, Felipe azpian zegon, eta dena prestatuta zakaten, bai, guztiz prestatuta. Yo creo que ninguno pensaba matarle a este señor. Entonces, no se sabe por qué al final lo mataron. Y evidentemente el plan era bastante malo cuando se deshacen de un cadáver y lo dejan identificado, ¿no? Burutik zerion odola zela eta Felipek Juan Carlos Rotaflexakin gelditzeko eskatu zion eta zarrautza botatzeko odol gainaz. Baina azkenean botatzen duna da, hoxe, pinturak. Pintura gainean botatzen du eta listo. Óscar eta Feliperen asmoa, Ignaziori kokaina kilo bat lapurtzea da, baina plana ez da nahi bezala aterako. Zein da arazoa? Ignacio diablo deitzen zioten zerbaitengatikan, eta Ignacio joan zen bakarrik mostra txiki batekin. Beraz, lortu zuten zen hori, mostra txiki bat. Segurazki haserrea eta amorruare sentitu zezaketen, beuren plana etzelako behar bezalatera. Behin Ignacio hilda, gorpua desagerraraztea erabaki dute. Buru inguruan hainbat poltsa jarri zizkioten, eta gorputz inguruan suaren aurkako 3 manta jarri zizkioten. Gero bridez lortu zizkioten hankak, soka bat jarri zioten lepoan, eta gero bela honekin lotutako beste soka bat.
y ya lo montan, pues cogen una grúa que estaba en la empresa y lo elevan para poderlo meter en una furgoneta, para llevar el cadáver a la cima a donde lo tiraron. Jakinda Juan Carlosek inguruko mendiak ondo ezagutzen zituela, garbi zuten Azkoitiako zimara botako zutela gorpua. Ilo zien furgonetarekin, furgonetan Oskar eta Juan Carlos eta Felipe aurrean, ikusi zutenean jendea zehola goien, eta berriz jaitsi ziren enpresara, eta bazkaltzea joan ziren. Mendian jende asko dagoenez, bazkaltzera doaz Speedline enpresaren ondoan dagoen jatetxera. Eta hurrengo pausoa adostu dute. Gaueko 9:00 berriz saiatuko dira. Gauean berriz gora. Berri izan zimara botatzeko eta hala. Lan egina. Lasai asko, bazkaldu dute. Ezer, gertatu ezbalitz bezala. Autoan gorpu bat ezbalute bezala. Hildakoaren diruarekin ordaindu dute gainera. Karteran zeukan dirua, beraien artean erdibanatu zuten. 100 euro izan ziren bakoitzarentzat. Hor garbi ikusten da, alde batetikan oso odolotzeko pertsonak direla, euren bizimodura segituan bueltatzeko kapazak direla, eta nolabait, inpuneak sentitzen direla baita ere, ez? Hilketa bat burutu dute, eta orain kapaza gara elkarrekin bazkaltzeko, eta hemen zer ez da gertatu bezala, ez? Oscar se marchó a casa y quedaron para que esa misma noche, cuando ya estuviera oscuro y no habría problemas, pues volverían a subir a la cima para tirar el cadáver. Gauaren babesean, hasitakoa bukatzeko berriz elkartu dira hirurak. Felipe joan zen beti, esaten den, bere kotxe aurren, bera nagusia da. Eta Oskar eta Juan Carlos furgonetan. Joan ziren, hartu, eta zimara bota. Azkenean, orain arte, droga mundu hortan ere, beti libre atera izan dira. Orduan, baliteke horrek ere, impunitate hori sentitzea eta pentsatzea, inork ez zitula harrapatuko. Oskar Dieguezen, Felipe Rodríguezen eta Juan Carlos Fernándezen aurkako epaiketa 2012ko urriaren 15ean hasiko da, Gipuzkoako auzitegi nagusian. Epaiketa nahiko surrealista izan zen, zer esan handia eman zuen, hasiera batean hirurak batera eseri zituztelako, eta deklarazioak hasi zirenean, bata besteari errua botatzen hasi zirelako. Bere planteamentua, noski. Felipe izan zuen Oskar izan zela, hilketaren arduradua, eta Felipek Oskarena, bata bestea. Eta Juan Carlos gertatzen zen hor, hoxe, bere haiekin zula egin zuna. Mundu honetan oso normala da jendearen artean horrelako traizioak egotea, ez? Intutatu bat baino gehiago dela nolako delitu batzuetan oso normala izaten da printzipioz bata bestari errua botatzea. Horregatik baita garrantzitsu da, eta abokatu esan dugu, estrategia bat sortu behar bada, lehenengo unetik sortu behar da. Lehenengo unetik, hau da, lehenengo deklarazioa sortzen unetik, bestela bertan bera geratzen da guztia. Eta bakoitza bestari errua botatzea, azkenean akusazioantzako lagungarria izaten da asko. Eta hori izan zen hain zuzen gertatu zena. Bakoitzak gertatutakoaren bertsio zeharo ezberdinak kontatuko du. Hildako gizona ez zuela ezagutzen deklaratu du Felipe Rodríguez akusatuak. Naiz eta hilketa bere tailerrean gertatu, berak ez zuela zer ikusirik izan esan du. Hilketa beste akusatuetako bati Oskar Fernandezi egotzi dio. Carlos, digo, Oskar hizo lo que hizo, Felipe izan zen lehena deklaratzen, Felipek esan zuen Oskarrekin oso harreman txekia zuela, eta bertxero batzuekin arazoak zituela, eta diru kopuru bat eman behar ziola. 24.000 euroko diru kopuru hori behar zuela, eta belarrondoko batzuk eman behar zizkiola Ignaziori. Según Felipe, Óscar quería ajustar cuentas con Ignacio, por algún problema con algunos mercheros, con no sé qué problema había. Entonces, él fue el ideólogo para traerle ahí a Ignacio y de alguna manera acabar con él. Feliperen deklarazio epaigidean, nahiko xelebre izan zen, zergatik eman zituen datuak, objetiboki ezin zeinak izan. Esaten zula oso gutxi ezautzen zula Oskar, eta, beti elkar zeuden. Ginen beraiekin 2 hilabete eta piko gutxera bera, eta ia egunero zeuden. Feliperen bertsioa izango da, Oskar izan zela Ignaziori lapurtu eta bizitza kendu ziona. Gorpua leizera botatzeko ideia Juan Carlosena izan zela ere adieraziko du. Oskarrek aldiz esango du Juan Carlosek egin ziola bultza Ignaziori eta Felipek hil zuela. Berak ez zuela gizona ukitu ere egin. Oskar culpaba a Felipe y Felipe culpaba a Oskar.
Gero berak Oskarrek esaten zuen beldurra ziola Feliperi, horregatik ez zuela salatu, ez inori ez ederrez esan, berak zeukalako beldurra bere izango zela hurrengo biktima. Eta gaueko hitzordu horretara joan zela beldurragatik. Oskar komentatu zuen gainea, ziman botatu zutenean gorpua, Bea eta Juan Carlos korrika atera zinen handikan, pentsatzen zutelako, igual Felipe beraiek ere botatzen zituela. Hala esan zuen, egia, gezurra, bueno. Beldurrez jokatzeak, bazatea norbaitek, olako delitu kolektibo batean, berez bai, izan daiteke, arintzea, edo benetan delitua bertan bera geratzea baita ere. Kasu honetan, bai batek eta beste batek ere bai izan zuen olako zerbait beldurra zeukatela, baina baina irakurrita bakarrik ikusitaz nolako froga doen ostaz aparte, oso zaila da beldurrak ez dela. Ordu asko gehiago geratu ziren batera. Bat, ganera joan zen bere etzera bazkaltzea eta gero bueltatu egin zen, gorpua zima horretan, askoitiko zima horretan, botatzera. Eta ale gehiago telefonoz egindako esandako gauzekin. Baina bai, gertatu daiteke, gertatu daiteke eta gertatzen da, noski. Beldur hori benetan aringarri edo zure delitua bete ez duzula bezala jokatzeko izatea. Juan Carlos izango da deklaratzen azkena. Yo recuerdo que tuve que ir a verle a prisión, me parece que estaba en prisión preventiva, y él me cuenta su versión de los hechos. Él era trabajador de Felipe, estaba en el taller, la fábrica, y a él le dijeron después que venía que iban a traer a un señor, y que él cortase tubos con la rotaflex. Nada más. O sea, que él, ni sabía para qué venía, ni sabía quién era, ni sabía qué iba a suceder. Bere deklarazioan esan zuen berak rotaflex batekin tubak mozten egon zela, aginduak betetzen zituela, gerora oihuak entzuterakoan gelditu zela, eta bertan ikusi zuela Ignacio lurrean zegoela. Juan Carlos siempre dijo que efectivamente él participó en ocultar el cadáver. Que a él se le avisó, gritaron, que se asomó, que vio el cadáver de Ignacio, que él bajó, le mandó Felipe echar serrín, y como le mandó Felipe, él lo hizo y que él colaboró en meter el cuerpo de Ignacio en unas lonas y atarlo, etc. Eso siempre lo ha reconocido. Bai, segurazki denaren egilea Felipe izan zen, Juan Carlos ez da pentsatu ere. Juan Carlos da talde honetatik esaten dan moduan eslabon debil. Juan Carlos tenía mucho miedo de Felipe. Mucho miedo de Felipe. O sea, el que mandaba todo era Felipe. Juan Carlos era sí, el chico de los recados. Juan Carlos se ocultó el cadáver porque tenía miedo a Felipe y porque estaba acostumbrado a hacer lo que Felipe le dijera. Entonces ni siquiera se cuestionó qué estoy haciendo aquí. Epaimaiak ez die inolako sinesgarritasunik eman hiru akusatuen testigantzei. Gainera, haien arteko telefono deiek argi utzi dute Felipe eta Oskar adiskideak direla eta krimenarekin harreman zuzena dutela. Grabazioak epaia ikusita garrantzi oso handia izan zuten de kondenak jartzeko. Telefonoak pintxatuta zituzten aspalditik eta bertan ikusten zen hiruen arteko harremana oso ona zela, inorretzeukala beldurra bestearengan, ez zegoela inongo metxurik inongo momentutan. Ze esak nahi duenek, suposatzen dut, beraiek ezekitela dei hoiek grabatuta zeudela deklarazioek egin zutenean. Orduan, hortik hasita jadanik, bertan berak eratzen da, beraien deklarazioak, estrategiarik ezin dagoen, ze lehenengotik ja estrategiarik guzti zapurtuta dago, eta orduan, heltzen danean ja epaiketa da, noski, hori frogatzen denean, eta ikusten danean epaiketan, aurretiazko baldintza guztiak beteta, horredi buelta emoteko aukerarik ez dago. Epaimaiak ezin izango du frogatutzat eman nor izan zen Ignacio Pascual hiltzuena, Oskar edo Felipe. Naiz eta Juan Carlosek zerikusi zuzenik ez izan, besteak bezain errudun joko dute. Epaiketan garbi geratu zena izan zen, ideia nagusia Oskarren izan zela, Feliperekin hitz egin zuela eta Felipe eta Oskar bitartean Ignazioren bizitza bukatu zutela, eta Juan Carlos izan zela ezinbesteko laguntzailea kasu honetan. Es que al final es un autor. Es un autor también, o sea, aunque no sea el autor directo, o sea, se entiende que también es autor el cooperador necesario, ¿vale? Juan Carlosek daukan papera kasu honetan, krimena burutzeko zinbestekoa da.
Entonces, la pena es idéntica a la de un autor directo del crimen, el cooperador necesario. Bazekiela, parte hartu zuela, abizetuta zegoela, bera bazekiela makina hori martzan jarriko zuela zertarako. No considero que el hecho de cortar tubos con una rotaflex, que efectivamente facilitó el crimen, no considero que sean pruebas suficientes como para condenar a mi cliente por un caso de asesinato. Kasu honetan nik ez duan argi ikusten epaia ikusita gero eta dena irakurri ondoren da zein dan benetako arrazoia hilketa hori egiteko. Epaimaiak frogatutzat emango du 3 akusatuen arteko adostasun eta elkarlana. Feliperi 22 urteko kartzela zigorra ezarriko dio. Oskarri 16 urtekoa eta Juan Carlosi 15-tekoa. Gehiago nahi izateak bultzatutako hilketa baten istorioa da hau. Gure artean gaizkileak bizi direla gogorarazten digun kasua.